Zorionak, txiki. Zer egin diazu? Zer zainun buru puta hortan? Ez gaituzu berriz ikusiko. Ez ni, ez da zure bilogoa. Zure semea ondo dago, baina zuk susmatzen zenuen bezala arazo ekonomikoak ditu. Hemendik aurrera, elkarrekin egingo dugu lo beti. Venga, Axuna ekulertuko du? Niri izateko beldurrez! Axu, vamos a estar viviendo aquí al ladito. Ez zara bakarrik egongo. Lotza gutxi, hori daukazu ezue. Alkatearen emaztearen bila da bilera Interpol. Arrazki txar bat baino zeo zer gehiago behar dugu bera dela esateko. Utzi ikerketarekin jarraitzen. Ondo da, baina isilpean gorde behar duzu. Goikoek ez didate beste aukera bat emango. Askol, zer egiten du nik hemen? Berba egin zezaken nago mesedez. Ez dio dala lanik emango? Hain lagunonak zineten, eta inbeste pasatu duen bera gabe, badun garaia barkatzeko. Beharraskatu diot. Arantxari, gertatu zen eta gero ez digu sekula barkatu. Nigaz akordate koskatu diot. Botikako numerua da. Noiz haste nahi du. Ator bihar goizean. Zaizu bedan mutuko. Nire arreba kalera bota eta orain zure gaztetako laguna kontratatuzu? Olaiaren soldata altu egia zan. Eta izatzkunek laguntzaile batena kobratuko du. Arralden geratzea erabaki dut. Enaiz Afrikara bueltatuko. Zui zertatzen zaizu. German narraro ikusten dinat eta ni hotz berarekin. Erbisto gatik. Unai bisitatu nahi din. Ni naiz, Ines. Agian badago irten bide bat. Bisita egin nahi diot preso bati. Abokatua zara, zu jakingo duzu nola jokatu. Deri bat duzu.